Hemos contado zate. Zintxuak izan zate. Oain? Zengo dut. Gabon, zurri. Ostariak gaur ekarrik dizkiguzue, ekarrikako dutuna. Saiatuko gara, eskatu dituzuen, opari guztiak ahalik eta gogokoen eta gustokoen ekartzen. Baina, bat dakizue zein den oparirik hoberena. Oso, ondan, horreteko horrezatu. Oparirik hoberena da, guk ekarretako opariak elkarrekin banatzea. Baimana honekin, gurasoekin, lagunekin, anai-arrebekin, eta elkarrekin disfrutatzea. Eta, egin dezakezuen oparirik hoberena urte osoan zehar, da, elkar maitatzea, elkar errespetatzea eta elkarri laguntzea. Bueno, gabon usurren darroka. Eskertzea zuen adela. Hain gozoa eta ederra izatea. Urtero hemen zaudete, guri. Gure gara etortzeko. Eta, bi lagun hauek, Meltxor eta Gasparrek esaten den bezala, bat Meltxorek, zer nos portatu dira gurasuak? Nola? Merezia dute opariak? Eta aurrak? Nola? Bueno, gaua luzea daukagu. Eskertuko dugu, Gasparrek esan duen bezala, utziko zaizuen opariak eta kukitako lana guzti hori zuek elkar banatzea eta bestekin banatzea, hauek ere zuentzako opainitzen dituegu. Espero dugu gaur gabea, esnea, gaietak, koinak amizka, eta goiz, oiak, ekutia. Igo dezue? Segundu? Nola? Oso ondo. Hemen aurrian jarriko beha irlo, eta dana, hilera, txukur eta lasai, gurekin aukera egoteko aukera guriko zuen, eta gaur, Meltxorko Baltasar esan bezala, dana txintxo geha, gozo, eta mila guztiak, a ver, ze etortzen da. Gero arte!